Bueno, ba, aurrera jarraitzen dugu eta Mikel Urkidik esan duen bezala, elkarrizketaren garaia iritsi da eta elkarrizketatua ba Esti Albizu bera da Durangoko bibliotekako arduraduna. Esti, egunon. Bai, egunon. Bueno, hemen zaude gure artean ba ekimen bati buruz berbetako Durangoko Immigrazio Sailak eta Vicenta Mogel Bibliotekak elkarlanean ba ekitaldi bat aurkeztu dute. Bideak gurutzatuz, cruzando caminos eta honetaz berbetako aukeria izango dugu, baina ekimen hau testu inguru batean dago kokatuta eta kontegozu pizka bat zuen harremana, ez da gaurkoa, baizik eta ustut, 15 urte sorturiko harremana duzuela? Bai, 15 edo 16 irantz behintzat doan elkarlan bada, bibliotekak eta Durangoko Udaleko Immigrazio Sailak egiten gabizena. Hainbat lan hildo dekoguz, urtean zier, etengabe, esango dugu, dekogula etengabeko martxa bat, baina badaukaguz ekintza batzuk, ba, momentu zehatz batzuetan kalerantz edo, ez parte hartze eskatzen da bien ekintza batzuk proposatzen dugu zela. Eta hau da bat, bidea gurutzatuz. Egia da, 15 edo 16 azarotan, esango dugu, urte ezberdinetan zehar, monografikoak edo antolatu dugu zela, herrialde edo kokapen geografiko ezberdinetan zentratuta. Baina azkenengo 5 urteetan, antolatu dugu bideak gurutzatuz, eta berezitasuna esango dugu da, bertan dagoen ekintzetako bat, dala giza biblioteka, biblioteka humana. Giza biblioteka, Europan zehar eta munduan zehar egiten den ekimen bada, Danimarkan, sortu zen 2000 urtean, apur bat atzerritarren kontra zauezen aurre iritziekin eta bukatzeko, eta gero ba zabaltzen joan da eta bakoitzak erabiltzen dau ba gai edo bueno kokatzen dau beste testu inguru ezberdinetan. Baina gure kasuan oso interesgarri zaire irudiakun ja martxan neukagun lan edo programa hauetan hau sartzea, ez? Ze honek bideratzen dauena edo errasten dauena da elkarrizketa zuzen bat errealitate oso ezberdinak bizi daben jentiakaz. Eta horrek laguntzen dauz zuzenean, daukaguzen aurreritziak, daukaguzen idea aukerrak, aukerrak denetan, zuzenak ez dira. Bai. Apurtzen. Eta aurten da, 5. urtea, urte bakoitzean erabaki dugu gai bat, edo kokapen geografiko bat beha izan da, eh? Igez adibidez, Sahara eta Palestina izan ziren aukeratutako herrialdeak, baina aurten erabaki dugu gazte migratzaileak izatea, euren realitatea kontau partekatzen dauenak. Hori da lehen pertsonan, hori nahi dago esan, ba, beraiek kontatuko dabiela, errealitate desberdinak izan. Bakoitzak aukeratu dau gai bat, ze giza biblioteka, izaten idea da, liburuak barik kontsultatzen duguna diela pertsonak. Orduen, aurten be, edukiko dugu 6 pertsona. 3 gazte bakarrik etorritakoak Marokotik, eta beste 3 eurek familiak hemen euki dabiez eta jaso dabiezenak. República Dominicana, Nicaragua eta Perutik etorritakoak die beste 3. Beraz, guztira 6 dira. 6 dira. Orduan, eurak erabaki dabiez zeren kontura gure dabien berbain. Guk ez dugu ipintzen baldintzarik. Bakoitzak aukeratu aldau, bere herrialdeko, adibidez Nikaraguako Fertxik, hitz egingo dau, bere herriko kultura, gastronomia, ohiturak eta horren inguruan. Baina adibidez, Josefek kontauko dau bere bidaia Marruekosetik Espainiara, bueno, birritan alegindu zala, bueno, hor dauz, gaiak ezberdinak eta gero bakoitzak kontatzeko moduak be oso ezberdinak. Orduen, funtzionamentua apur bada, horra datorrenak, dauko aukera 6 liburu hauek kontsultatzeko. Jesarriko gara eurekaz, eurek eukiko dabe 15-20 minutuko tartea euren relatoa egiteko, eta guk eurei gure duguna edo interesadeko guna galdetzeko. 20 minutu hauek bukatuta, beste liburu baten gana joan izango gara. Orduen, guztira ordubiko saio bat izaten da. Eta nahi dauenak, jesarri aldau bategaz eta joan, baina aurreko 4 ediziotan ikusi duguna da,
datorrenak sei liburua kontsultatzen dugu esela. Ez dala, bueno, a ber, egonda kasuren bat, joan enbiar izan dela eta joan dela, baina normalean ikusi duguna da, jendeari interesago egiteakola, hartu emon hori oso aberasgarrixe dala, eta holan komunikatzen duzku gero gainera, hori da gudeko egun feedbacka gainera. Eta datorrena geratzen dela, sei liburuak entzuten, ze egiten dena da entzun. Orduan, hau esango dugu dela, ekintza oinarrixe emoten dutzen ekintza, eta gero horren inguruan antolatzen duguz beste batzuk. Adibidez, bihar dekogu hitzaldi bat, Save the Childreneko bi pertsona etorriko dira, eta hor hitz egingo dabie infantzia en movimiento deitzen da. Eta hor hitz egingo dabie, zelan oin momentu honetan, kalkulatzen da munduan zehar 30.000 aur dauezela euren herrietatik desplazauta. Batzuetan izan alda modu, osea, arrazoi ekonomikoen gaitik, beste batzuk gerran dauezelako, bueno. Eta horren inguruan sakonduko dabie. Hori izango da bihar 6:30. Bai, hori esti bideak gurutzatu, cruzando caminos 5. edizioa eta horre hainbat ekitaldi aurre ikusita daude, ez da guztira uste dut eta okerrez bagabiz 9 ekitaldi antolatu direla bihar hasi. Eta 9etatik badirudi eta alan da batzuk nobedadeak direla gainera, ez? Bai, bueno, esango dugu hasi atzo hasi ginela. Atzo, zer egin izan atzo? Ze biblioteka sarrera bidekoz, bueno, ba komentukaleko sarreran hor argazki erakusketa antzeko bat egin nahi izan dugu eta hor dauz lehen komentatu duten giza bibliotekan liburu izango dien 6 pertsonan argazkia. Eta apur bat euren liburuaren izenburua, izena bizena, nundi datozen, adina eta bar. Hori erakusketa izango da, noiz arte? Hori hogeta zazpira arte. Hogeta zazpira arte. Egitasmoa irauten duen denporan, zera. Eta horre, zintzilikatuta agertzen dira beraien aurpegiak edo, ez da? Argazkiak dira, gorputzo zokoak. Eta izenburua jarri dugu, ez da gurea, da giza biblioteka egitasmoak daukon eslogana, da ez epaitu liburu bat bere azalagatik. No juzgueis un libro por su cubierta, ez? Azkenean, liburuak zein pertsonen egiten dugun gauza, denpora guztizien gabiz irakurten, ez? Irakurten dugu liburua, baina irakurten dugu gure testu ingurua, gure realidadea, orden pertsona bat ikusten dugunean, berez, ja, egiten dugu irakurketa bat. Eta segun gure barruan zeintzu datu deko guzen, ba, egiten dutzago epai bat edo beste. Beraz, bibliotekara joan ez gero, gaur bertan ikusteko aukeri izango dugu zintzili katuta arpegisek, ez da? Komentu kaleteko kaletik pasago ezkero, handau, bai. Hori da, ekitaldi bat, atzo martxan jarri zena, hitzaldia ere aipatu duzu, baina horrek nobedadeak importanti edia, ez da? Bai, aurtengo lan ekintza barria da ikastetxekin zuzenean hitzartu dugun edo koordinatu dugun saio batzu dira. Gipuzkoako oso rasismok egindako dokumental bat proiektatuko dugu bertan, en la calle deitzen den dokumentala. Dokumental honetan parte hartzen dabienak etorriko die gurugaz ikastetxera. Dokumentala ikusi eta gero, bertako ikasleekaz elkarrezkata zuzen hori ematera. Apur bat eurak bizi dabien en la calle dokumentala ja izena gaitik ikusi, bueno, pentsatu aldugu zen inguruan da, ez? Gazte hauek kalean bizi izan die, eta horren inguruan dokumentala ikusi eta gero, eurekin berbaiteko aukera hongo da. Eta ze konfirmatuta dago? Bai, Jesuitak, San Antonio Santa Rita, eta Nevers ikastetxeak. Ikastetxeetara joango dira hauek, eta hori da, batxilergoko ikaslekin hengo dugu saio hauek. Bai, hau da, apur bat, aurtengo ekintza programazioan sartu dugun, ekintza barri bat. Egia da, egin duguz beste kontekstu batzuetan eta bai egin duguz, baina justo bidea gurutzatuz egitaz monetan lehen bat izia da. Beraz, esentzu horretan, ba ondo, ez? Bai, posi gauz, jaso dugun erantzunagaz, eta iruditzen jaku, giza bibliotekak eskaintzen dauen aukera, bardina eskainia izango dugula, zuzeneko elkarrizketa hori bideratuta, ez? Lehen esan dugun aurreritzi horrek apurtzeko bide bat emongo dugula, zuzenean
realidadeak ikusi eta horren inguruan hitz egiteko aukera egongo delako. Hemen esti txuletie deket, hemen hainbat ekimen daude iragarreta, eta bueno, ba, batzuk aipatu duzu ez da, baina bueno, ba, ez dakite Nikaraguako sukaldaritza tailerra de prestatu da. Aurreko edizioetan, bueno, igez ezberdina izan zen, baina bueno, pandemian egon ginelako, eta bueno, horra apurba mugatuta egon ginen ekintzek antolatzerako orduan. Baina egia da, egitasmo honen, esango dugu, helburuetako bat da, Giza Bibliotekan parte hartzen dauenen ezagutza, euradekien ezagutza hori, herriarekin partekatzea, ez? Orduan, aurten, euretako bat animatu da, Fertxi, Nikaraguako neskati jau, bera sukaldaritza ikasten dabil, udaleko formakuntza, oinarrizko formakuntza institutuan, eta bueno, animatu da bere herriko jatek janaria prestatu eta probatzeko aukera hori emango dozku. Eta hau izango da, ostegunean, zeiretan zure txokoa elkarte edo espazio horretan. Eta, bueno, ikusten dudanez, Amets Arzaioz bertsolaria ere izango da, Ibrahim Balderekin idatzetako liburua minan bera ez da salduko Ibrahim, bai. Baina, bueno, Amets urreratuko da. Claro, bibliotekako beste ekintzak be integratu nahi izan ditu, egiten dugun gauza bada, Euskarazko irakurketa taldeak minan liburua irakurri dau, bueno, gure gaiarekin bat datorren historia bat kontatzen da liburu horretan, Amets gonbidatu dugu, Ibrahima be bai, baina bueno, ba ez da erresa. Joera, bera Madrilen bizi da eta zein da hurbildu. Orduan Amets aukiko dugu Euskarazko Irakurketa Klubarekin, taldearekin, ba minan liburuaren inguruan bere ezagutza, bere, bueno, bai, kontatzeko. Bai. Eta gero komiki tailerrean egin dugu gauza bera. Aukeratu dugu komiki bat, Asylum deitzen dana, Javier Dizusik idatzi eta ilustratutakoa. Eta bardina, ba, hor gazte eta esain gazte, baina bai gazte migratzaileen istorioak kontatzen die komikiaren bitartez, eta horren inguruan be hausnarketa egin nahi dugu komiki sale irakurketa klubean. Eta Cineforuma be bai, dago Cineforuma da, bai, dokumentalaren ikastetxeei zuzenduta. Beraz, denetari dugu, baina nahi izan eskero bertaratzie, zer egin behar dugu, bai. Liburutegira deitu behar dugu, aldez aurretik, edo bueno, nola dago? Bai. Izena eman beharra dago, bai, bibliotekara hurbilduta, telefonoz edo e-mailez, edo WhatsAppez, vamos, modu ezber, edo sare sozialen bitartez kontaktatu eskero ere, izena emoteko aukera dago. Bai, gustauko jaten, bukatu orduko, bai. Komentatza, 26an, ostirala, ahozko narrazio saio berezi bat eukiko dugula. Haunek be, izatez, oin ja berton bizi dira, baina eurak be, euren realidade, hau migrazio realidade hau eukidabie, eratu die elkarte bat moduen, eta ipuin kontaketa saioa euren esku joango da. Virginia Imazek lagundu dotzie, euren saio hau edo antolatzen, edo bueno, euren ibilbidean lagundu dotzie, eta Historias de Arena Izal, agaraz elkartea, Bizkaiko bere berarrie. Bizkaiko eta, bere berak. Bai, eta eurak etorriko die ipuin kontaketa saioa egitera. Beraz, berezize, azaren 26ko ahozko narrazioa, arratsaldeko 7etan izango dena. Hori da, bai. Eta honetarako be, gehien bat da, aforoak kudeatu behar ditugulako, eta jakiteko, ez? Hemen jente hurbilduko dan, ba horregaitik eskatzen dugu jentiek lehenago ba izena ematea. Bueno, ba esan dugu bideak urtsatuz eta aipatoriko ekitaldi guztiek dauz poltsa horretan sartuta. Bai. Baina imigrazio sailarekin be beste, bueno, beste proiektu batzuk aurrera eramaten dira. Bueno, hemen zauzenez, ba aurreratu aldiguzu zein bai, izango da. Ja honek be euren bidea indabie, ja zue gainera Durango Irratia kolaboratzaile sarien beste proiektu ja basea edo oinarria hipotoloa edo sendo hartu dauen book trailer lehiaketa da. Hor literatura erabiltzen dugu erramienta. Pues, lehen esan duten aurre iritzi, horreke apurtzeko, beste realitate batzuk ezagutu, sensibilizatzeko, empatizatzeko, eta gero kritikotasunar ere lantzeko.
Bueno, aurtenengo dugu seigarren edizioa, eta hor ikastetxekin koordinatuta hainbat irakurgai planteatzen ditugu, solasaldi literarioak liburu horreri ba, mami gehiago ateratzeko helburu horregaz, eta liburua, aukeratutako liburuan bideo egiteko ere formakuntza saioak ematen ditugu. Eta hor, lehen esandako guztiari gehitu behar diako, gure dugula sortu bai, sormen grin hori, ez? Artea, literatura, arte plastikoak, bueno, teknologia barriak eta literatura dana uztartuz, gai oso garrantzitsuak eta bueno, munduko errealitate ezberdinetara hurbiltzen gaituen gai honei buruz berbaiteko, ez? Eta ikasteko beste era bat, ezta, era asko se susunagoa eta bai, eta modu baten be bai, hau ja bibliotekaren helburu izango sana da, irakurketa edo irakursaletasuna edo bueno, ba beste leku batetik hurbiltzeko be bai, ez? Takito bea edo txarragoa, baina bueno, beintzat bai, eta gero egia da egiten ditugunak, lan egiten dugun taldeak gaztetxoa diela eta bueno, pues horra hasia izteko, ez? Edo ja jasotako hasi hori ba bueno, apur bat sendotzen laguntzeko. Ba, Esti Albizu, Durangoko liburutegiko arduraduna, eskerrik asko hemen gure artean izatearren, badugu zertaz disfrutatu eta zertaz informatu be aste honetan, eta beste barik, hurrengora arte, bai, ondo baderitzazu. Vale, eskerrik asko, agur. Bai.